Beno, berez, Luis Briñas Santutxu ikastetxearen izena dator, fusiñu bat egon zalako 1986. urtean, bi eskoletako fusiñu izan zen. Santutxu eskola aurrea alde batetik zegoen, eta beste aldetikan Luis Briñas. Da orduan, fusiño horren eraginez sortu zen ikastetxia. Baina nondi dator Luis Briñas izena? Luis Briñas zen, bueno, Bilboko pertsona bat, da diruduna, da horrek familia askorik ez zuen, behintzat ez da ezagutzen bere familia, eta horrek emon zituen bai lurzaiak, bai diru pilo emon zuen bebai udalari eman zion. Gure kasuan lurzaiak emon zituen, da hemen eraiki zen eskola hau Errepublika garaian. Hogeita hamairuan hasi zen, Pedro Ispizuak egin zuen Bilboko arkitekto munizipalak, eta gainera Errepublika garaian esan dugu egin zela, eta nabaritzen zen Errepublika garaia zela, ze hezkuntza mailan eta oso ezberdina zen gero etorri zen zerarako. Kasu honetan esaterako gure eskolan baseuan, proiektuan baseuan ondartzak artifizialak umetxikientzako, basegoen bebai piztina bat sekula ez da bete, baina piztina bat egon da oindala urte batzure arte, da gero oso aurreratua zen garai horretarako, eta han nabaritzen zen Errepublika garaiaren eragina. Eskola hau, hasi zen eskola moduen funtzionatzen, 1982, oseak frankismo sartuta zegoen topera. Da, 1982 arte, bueno, denetarik egon zen, baina gerra garaian esaterako tuberkulosien kontrako ospital modukoa izan zen, da bar. Da gero, 1982 hasi zen eskola. Ni sartu nintzen nian ja demokrazia garaia zen, da zer ikusten zen eskola honetan, batez behinik esango nuke, eskola publikoaren alde beti ibili garela, auzo mailan, gure auzoan egon da beti kolegiu eta ikastola asko egon dire beti, baina publikoan, publiko munduan, nik uste Briñas eta Santutxu Eskola Horria eta Luis Briñas izan direla beti, ez dakit, aurrean egon diezenak. Da geho bebai, euskararen alde. Ni sartu nintzen nien gogoratzen az oso euskaldun gitzi ginela ikastetxian, dana erdea zeitzen zen, da gero poliki-poliki hori aldatuz joan da. Da gaur egun mundu guztiak euskara zei ikasten deu, eta nik uste dut, hori bueno, arro egoteko dala, ez da gure hau zuen, lortu dugula publikoaren aldeko tasuna eta euskararen aldeko tasuna be. Eta Santutxun, bueno, egon dira biztanle pillo, kanpotik etorritakoak batez be, eta abar. Eta orduan, bueno, izan dugu... Gure eskola izan dugu aniztasuna, eta batez be erdaldun aniztasuna. Da, nik uste dut lortu dugula aniztasun horrekin astea, ez da? Bai, hemen dauzkagu denetarik. Bertako, asko eta asko daukagu, baina gero eta gehiago nabaritzen dabe bai kanpotik etorritakoak gure eskolan sartzen direla. Gure eskola eta inguruko eskoletan be, eskoleta, kolegiutan, eta baina, bueno, publikotasunak badakar hori be bai. Nik azalduko dizuet apur bat gure eskolako hildoak eta oinarri nagusiak. Lehenengoa da eskola publikoa garela eta horretaz arro gaude. Benetan arro gaude Santutxu bezalako auzoan egiten dugun funtzioaz. Bigarrena eskola euskalduna garela. Ia 700 ikasle ditugu eskola honetan eta guztiek badaukate aukera euskeraz ikasteko eta euskeraz bizitzeko. Eta azkena eskola publikoa garen heinean, eskola inklusiboa gara eta horretan ibiltzen gara egunero gure lanetan. Ildo hauek sustatzeko baditugu eskolan milaka proiektu. Eta pizkatxo bat laburtuko ditut. Lehenengoa euskara bultzatzekoa, badaukagu bertzogintza, antzerkigintza eta liburutegiaren proiektua. Internazionalizazioari lotuta baditugu bi proiektu nagusi. Alde batetik Erasmus Plus proiektua eta aurten ere sartu gara eTwinning proiektuan. Horrekin jarraituz, metodologiaren inguruan, gure gela guztietan saiatzen gara ikasketa kooperatiboa erabiltzen. Eta horretaz gain, hainbat arlo proiektuka lantzen ditugu. Jarraitzeko elkarbizitza proiektua badaukagu ere. Oraintze momentuan adostokian gaude eta hemen hau da gure proiektu nagusietako bat. Gure posgarren eta zeigarren mailako ikasle batzuk formatuta daude ikasle bitartekariak izateko. Eta
beste ikasleen arteko eztabaidak, arazoak, konpontzen dituzte leku honetan hain zuzen ere. Bukatzeko berrikuntza proiektuaren barruan badaukagu ikatea. Aurten zare hezkuntza proiektuan sartu gara eta horretan bagabiz jo eta fuego ikate arduraduna eta ikate taldeak. Inspira STEAM proiektuan parte hartzen dugu. Inspira STEAMen helburu nagusia da zientzia hurbiltzea, gure geletara zientzia hurbiltzea, baina beti ere genero ikuspegi batetik. Horretarako, hainbat zientzialari guztiak emakumeak eskolara etortzen dira eta gure ikasleekin murgiltzen dira hainbat tailerretan eta hurbiltzen dute zientzia modu natural batean. Eta Jorgek azalduko digu, bere matematika flipatuz proiektua hori da hain zuzen ere bideo honetan ikusiko duzuena gure seigarren mailan egiten ari garen proiektua, benetan berritzailea eta ikasleen emaitzetan ikusten dugu egunero zelako arrakasta izaten ari den. Kaixo, ni Jorge Pérez Calvo naiz. Eta Luzbilde Santutxu eskolan lan egiten dut. Eta kontatu nahi dizue zergatik hasi ginen matematika flipatuz egiten. Hau da nire bigarren ikasturtean nire ikasleekin eta orduan nahiko ondo ezagutzen ditudanez, badakit bosgarren mailatik ez zitzaiela asko gustatzen matematika irakastea. Orduan ni pentsatu nuen zerbait egin behar nuela jarrera hori aldatzeko eta nik uste dut lortzen ari garela. Mira, berazten gara, neska mutila. Gaur topatzen dut ditzen azalera eta bideoa ja ikusi duzuen. Ez kostatu zaizuena izan da, urretzea, adibidez, aurpegi hau badakizue ja kalkulatzen. Bale, hemen lan dugu, hemen dago formula. Eta hau ere lako izuzen are, kalkulatzen. Orduan, zer da flip classroom metodologia? Badirudi metodo berritzaile bat da, baina nik uste dut ez dela hain berria. Gu guztiok noizan behin entzun dugu txikia ginenean irakasle batek edo irakasle batzuk mesedez biharko ekarri irakurrita urrengo orria. Hori da, baina orain ikatea ditugunez pizka bat beste formatu bat eman aldiogu. Zosten honetan, gaur ipiniko duzue zer egin duen bakoitza. Bale, orduan. Hemen, prisma horia, adibidez, ibai, eman. Eta hemen daukazue, orduan, hemen horri honetan ez daude neurriak, neurriak hemen daude. Nik zer egiten dut, ni normalean bideo bat prestatzen dut, liburu bat jarraitzen dut, eta orduan orrialde bakoitzean agertzen den teoria bideo baten bidez azaltzen dut. Eta azaltzen dut ikasle guztientzako. Nire gelan, nire gela oso heterogeneoa da, ikasle desberdinak daude, eta orduan edonork ulertu aldu edo ulertu behar du bideoan agertzen den teoria edo azalpena. Orduan, zer lortzen dugu honekin, haiek azalpena ikusi aldute etxean behar dituzten aldi guztietan. Eta orduan, nik denbora hori, klasiko denbora, aprobetsatu aldugu gauzak egiteko, taldeko proiektuak egiteko, manipulatzeko, eta orduan denbora asko hobeto aprobetsatzen dugu. Azalpenak ere gelan gertatzen dira, baina desberdintasuna da, orain bereziki haiek ulertu ez dutena azaltzen saiatzen naizela. Orduan, bereziki zalantzak lantzen ditut. Ikusi dut bideoa matematika flipatu zen eta egin dut inprimakia eta horrela Jorge ikusten du ea ikusi dugun edo ez eta guk ikusi aldugu zer atera genuen inprimakia horretan eta ikasten dugu horrekin. Nola hasten da saio bat? Normalean, pizka bat izotza apurtzeko galdetzen diet zer iruditu zaien bideoa eta ni badakit. Klasera etorri baino lehen, ni emaitzak aztertu ditut.
Bale, orduan, hasten gara azalpen txiki batekin eta gero ja martxan hasten gara. Orduan, normalean, zeintzuk izan aldira abantaia nagusiak, ba, normalean, zalantzak, metodologia tradizional batekin, zalantzak agertzen zaizkie etxean daudenean, eta orain, zalantza horiek gelan agertzen zaizkienez, ba, ni ez, irakasle batzuk gaude gelan, eta zalantza hori garritu alditugu. Matematika ikusten dugu bideoak, eta ez baduzu lertzen, ba, beti daude hori ikusteko, eta laguntzen dizute. Petearen laguntza gelan bertan gertatzen da, edo ematen da, eta horretaz gain, bikozketa batzuk daude, eta bi aukera daude, edo. Taldea bitan banatzen da eta erdia badoa irakasle batekin eta beste erdia nirekin geratu alda edo bi irakasle gelan geratzen gara eta nik uste dut horrela hobeto heldu al garela ba, ikasle guztien genen gana. Orduan bideoa aberestuta dago ariketarekin, orduan ariketak graduatuta daude. Orduan normalean bideoan agertzen diren ariketak ba sailkatuta daude eta normalean ba ez dira oso zailak eta horrela guztiek egin aldute, baina niri asko laguntzen didate ariketa horiek eta horrela badakit zer ulertu duten eta zer ez duten ulertu. Orduan ni bereziki zalantza horiek ulertu ez dutena azaltzen dut gelan eta adibide horik ipintzen dituan adibideak horri buruzkoak dira. Adibidez ba, urdina egin behar dela da hau kalkulatu, neurtu eta ematen di 7 bider 4. Eta orduan 28. Klasean denbora gehiago daukagu ba ariketa praktikoak egiteko eta orduan saietzen gara manipulatzen. Badirudi igual haure hezkuntza asko manipulatu behar dutela eta gero eta handiagoak direnean ba, gero eta gutxiago manipulatzen dute, baina manipulatzen jarraitu behar dute. Orduan gaur adibidez ikusi alduzue ba, gaude azalerak ikasten ari dira eta horregatik ba, atxo prima batzuk egin genituen eta gaur aztertu ditugu. Orduan ari ja manipulatu dituzte eta gaur tokatu da ba, azalera kalkulatzea. Orduan 9 + 9 = 18. Gai honetan urrengo puntua izango da ba, prisme horien volumena kalkulatzea eta orduan beti saiatzen gara ba, hori haien manipulatzea eta beste ikasgaietan adibidez beste proiektu batzuk egiten ditugu eta beti kanpora atera behar da. Orduan ez da geratze gela barruan. Egiten duguna beti gutxienez edo blogean eske egiten dugu edo beste geletara eramaten ditugu gauza horiek. Klasea bukatu ostean, nik haien ariketak aztertzen ditut eta horrela badakit ulertu duten ala ez eta orduan badakit igual urrengo gunean berriro sakondu behar dut edo igual ja urrengo puntuarekin jarraitu aldut ulertu dutelako. Orduan perimetroa 10 da. Eta apotema zer esan dugu? Apotema 1,5. 1,5 esan dugu. Eta zati bi. Bagiten duzue hori eta ateratzen duzue. Ikateak ere asko erabiltzen ditugu, baina bereziki beste arloetan, matematikan segurazki ezain beste. Baina adibidez, gogoratzen dut, ba, neurriekin hasi ginenean, ba, lehenengo saioa ba, gogoratzeko zer zekiten, bakoitza ba, paperezko hegazkin bat egin zuen, onaino nengoen paperezko hegazkinekin, orduan burutu zitzaidan ba, klasean txertatzea. Paperezko hegazkinekin zeudenez, ba, burutu zitzaidan ba, bat sortu alzutela, horiek izan ziren etxerako lanak, eta astelenean etorri ziren, eta hegazkin horiekin ba, patiora joan ginen, eta bota zituzten, eta hasi ziren neurtzen. Orduan hori oso praktikoa izan zen. Haiek sortu zuten gauza bat, eta gero horrekin ba, neurriak hartu zituzten. Orduan prozesu oso egin zuten, ba, metro batekin, neurtu, gero ba, zentimetrotan, pasatu genuen, edo kilometrotara orduan baliokidetasuna ikusi genuen ba, era praktiko batean, eta hori izan zen adibidez gai horren sarrera. Bueno, ba, amaitzeko, gure eskolan, Luis Briñas Santutxun egiten duguna, apurtxu bete borobilduko dugu. Aurretik kideek komentatu da bena, egiten dugunaren pintzelada batzuk baino ez dira, ala nola ikasketa kooperatiboa, elkarbizitza, ikateak, etengabeko formakuntza, eta abar. Gure helburu nagusia ildo berdinetik jarraitzea da,
ikuspuntua metodologia berritzaile, aktibo eta praktika honetatik abiatuz. Hiru erronka nagusi zehaztuko genuke. Lehenengoa, euskararen sustapena eta erabilera naturala. Kanpaina asko egiten gabiz honetan, baina azken finean gizarte anitza dela kontutan hartuta, hau errespetatu eta honetan landuko dugu, baina euskal kultura gure oinarria izango da. Bigarrenik, ikateak. Hauetan, nahiko trebeak garela esango neuke, bai irakasleak zein ikasleak, ikus daikegun moduan flipped classroom egiten dugu eta egunerokotasunean beste mila gauza. Alandabe, aurre hezkuntzatik laugarren maila arte sustatu gure dugu apurtxu bet teknologiena, batez ere bosgarren eta seigarren mailan asko lantzen dugulako eta apurtxu bet gehiago ba, eskolan bertikalki zabaltzeko. Amaitzeko, hemendik haratago joan gure dugu, internazionalizaziora begira, beraz, badaukagu esateko etuinin programan sartu garela aurten, non Europar Batasuneko eskolen arteko kurrikulun bateratuaren plangintza egin dugun. Bestere baten esan da, Suitzan, bigarren eta hirugarren mailako ikasleek eta Polonian, seigarren mailakoek elkarri egina izan dabe bertako ikasleakaz. Ba, zer egin aldugu edo zer egin aldut proiektu honekin, ba, aurten egon naiz seigarren mailan, ba, beste bi aukera agertzen dira. Lehenengoa, beste ikasgaietan ere aplikatzea edo beste mail, ba, beste mail batean ba, bideoak sortzea. Hori dira nire urrengo erronkak. Eta gero ba, katxak agertzen badira, ba, bestera batean azaltzea. Osea, proiektua ez dago itxita, zabalik dago. Baina guztia lortzea posiblea alda, nola egin daiteke? Bueno, ba, faktore asko dagoz jokoan, baina azken finean ikaskomunitatearen lan bateratua eta gogoa baldin badago, asko zerrezagoa izan. Nire aholkua, bueno, azteko, nire ez naiz matematikaria, nire formakuntza ez da hori, baina ausartu naiz hau egiten bereziki ba, ikasleek behar zutelako. Eta emaitzak benetan osonak izaten ari direla. Ainoa, centimetroko. Lau, biderbi. Zenbat lau? Lau biderbi? Eta zer egin alda? Ba, bestek egindakoa ikustea. Nik adibidez ezagutzen dut ba, beste eskolatan egin dutena, adibidez Lekeition proiektua egin dute, San Ignacion ere, orduan hori ezagutu behar da, eta gero beldurra kendu. Ikasleak ohituta daude gure azalpenak entzutera eta gure ahotsa entzutera, orduan erabili aldira bestek egindako bideoa, noski, baietz horretarako daude, gure eskolako bideoak sarean daude, baina gu prestatzen baditugu ikasleek eskertzen digute. Azken finean, talde sentimenduak eta langiroak asko laguntzen dabelako. Hasiera gogorra da, hori onartu behar da, baina merezi du. Hori da nire aholkua.